Urte askotan zehar, portuetako iluntasunean eskuturik egon zarete. Arrantza munduko funtsezko parte bat izanik, izkina batean egon zarete bazterturik. Gaur, zor hori kitatzen dugu. Agiri honekin, zuen lana aintzat hartzen dugu. Merezi duzuen lekuan kokatzen zaituztegu. Baina, omenaldi bat baino gehiago dugu hemen, ziurtagiri hau zuen lan baldintzak duintzeko lehenengo pausua da. Euskal zaregileen lehenengo promozia zarete. Baina agiri honekin ez dira gure konpromisoak amaitzen. Zuen lan baldintzan duintzeko asko daukagu egiteko oraindik. Lan gaixotasunen ikerketa, neskatilen profesionaltasun ziurtagiria martxan jarri eta portuak azpiegituraz hornitu. Bide luzea daukagu aurretik eta zuekin batera ibili nahi dugu.